Kaixo, Yusuf Demer naiz, Egipto barra naiz, Erkaero bezi naiz, amar zazpi urte ditut, eta euskantzak oso maite dut, ados zei hizkuntzak hitz egiten dut, como arabiera, mi lingua nativa, ingelesa, frantsesa, gaztelania, italiera, portuguesa, eta, por supuesto, euskara ikasten dut. Sobre la euskara, euskara erronka moduan ikusi nuen. Denek diote oso zaila de aprender la lingua, pero no. También Euskal Herria oso maite dut, la cultura oso maite dut, eta euskaldunak oso maite dut. Sobre mi pasión, me gustaría ser un hezkuntzalari. Eso es para hezkuntzen jatorria aztertu nahi dut. Y sobre todo, eskerrik asko Berria, el periódico, hauzurekin partekatzeko la experiencia. Eta agur.